En noviembre, muere José María Arizmendi Arrieta. En su último escrito, seguía mirando al futuro. Eskuz esku, buruz buru, indar barriturik, lanean elkarturik, lanaren bidez, gure lurralde estuan denuntzako, gizabide bizigarriagoak eratuko ditugu, eta lurralde hau edergarrituko dugu. Gure kidetasun barrietan txertatuko ditugu, auzo eta herri, herri eta beste guztiak.